Me estaba llamando.
¡Ostras! ¡Hago la Dani! ¡Bailando! ¡Ay, si me da salvar esta! A mí se me baja ¡Ay, que me Gainontzekoetan bada beste bat Batez, bai, gainik esan zian. Ja, bosgarren aldiz Ja, hau. bi karril baldin badira, ja...
Caizo. Vamos. Agárrate el pelo. Vamos. Entonces es que ya no te traigo regalo.
Ah, no, tío, este año no hacen lo de... Sí, es que tiene agua en la mano. No sé, no quería acercar el tirar. A ver. Ahí, ¿no? Ya. ¿Bien o no? Bien. Dile hola, dile. Dile hola.
Ondo portatu zarete aurten? Pozandia da berriro zuekin egotea. Aurten gauza bakar bat esan nahi dizuet. Ondo pasa eta jolasteaz gain lagundu gurasoi etxean dauden lanetan. Berdin lesak zein mutilok. Egun hauetan probestu ongi pasatzeko lagun eta familiarekin. Giro honean egoteko ez dira beharrezkoak jostaldu garestiak, ez da sakelekoak edo bideojokuak. Lagunekin jolasten eta familiarekin egoten pasatzen diren momentuak hoberenak dira. Oso ongi pasa. Eta orain, kanta dezagun Olentzeroren kanta. Portatu zaete ongi? Gaur da eguna, gaur bertan pasatuko gara zuen etxetik. Mario Mingi eta biok oso pozik gaude, hemen egotea berriro. Euskerarekin ere finko egin behar dugu denok. Euskera zaritu, oso importantea da. Galtzen bada hizkuntza, galtzen da herria. Aurten ere gogoratu nahi ditugu gaizki pasatzen diren pertsona guztiai, bereziki errefugiatu guztiak. Gero ere gure ondoan ibiltzen diren jende pobrea eta txiroa. Gogoratu behar dugu ere gurekin, gure laguna, gure familia eta jende guztia hemen ez dagoena. Ez dugu ahaztu behar, inoiz ez. Eta orain ja nahi baduzue pasa dezakezue hemendik argazki bat ateratzeko gurekin. Mila esker Berriozar! Segitera,
Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, Historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Iruñako Aldezarrean Karrikiri denda, Iruñako Euskal denda. Bertan liburuak, musika, jostailuak, euskal musikako azken nobedadeak, haur literatura eta askoz gehiago. Euskal Herriko edozein txokotik erosteko aukera ere gure online dendan. Zatoz gurera, ongi etorri eta gozatu. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.